Zer da foru berrezarpena? 1829an Nafarroako erresuma desagertzen denean, orduan Nafarroako gizartea oro har eskatzen hasten da Nafarroako foruak berrestea, ezta? Eta helburu horretan mantenduko gara egun arte, gaur egun arte, ezta? Nafarroako lege itundua, 1851eko lege itundua onartu zenean, etzen onartu sistema hau edo foru konponketa hau Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Eta beraz, haiek 1876 arte, azken karlistaldia bukatu arte, ez dira hasiko berrezarketa edo eskatzen, ezta? Azken batean berrezarketa horrek zer suposatzen duen, Nafarroako kasuan 1839ko egoerara edo aurretiko egoera juridikora edo juridiko eta instituzionalera itzultzea. Baina 1876an hain zuzen ere Nafarroako egoera Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko egoera berbera izango da, eta orduan hasiko dira lau lurralde hauek berrezartze hori eskatzen. Hain zuzen ere, kausa edo arrazoi ezberdin egongo dira, oratzean, besteak beste, Espainiako tropen soldadutzan sartu behar zirelako, Euskal Herritarrak, eta hainbat gauza, ezta? Orduan, arazo horren aurrean, herri kontzientzia bat sortuko da, hemen Nafarroan Euskaroak deituriko taldeak, Arturo Kampion, Altadil, Hermilio Doloriz, eta belaunaldi hauetako gizon, eta emakumeren bat ere, Kapitolina Bustintzek, sartuko dira honetan, eta, foruak aldarrikatuko dituzte, ezta? Beti ere, esan bezala, 1829ko urriaren 25ko legea baino aurreko egoera horretara itzuliz. Hau ez da homogeneoa izango, ezberdintasunak edukiko ditugu karlista eta liberalen artean haien artean, eta eta zer esanik ez, 19. mendearen bukaeratik aurrera Euskal Abertzaletasuna sortzen denetik, ezta? Printzipio hau, bere garaiko ideiekin bat egingo du, aldaketak izango dira, gutxika, adibidez nazionalismoa sortzen denean, nazionalitateen printzipioarekin bat egingo du foru berrezarkuntzaren aldarrikapena, eta, besterako konjuntura batean isladatuko da, adibidez, kolonia espainiarraren galerekin, eta ez. Eta, kronologikoki saltu bat emanez, berrezarkuntzaren esan bezala aldarrikapena beti mantenduko da, esan da 20. mendearen hastapenetan ez da aldaketa garrantzitsurik emango, noski Bigarren Errepublikan autonomismoarekin aldaketa nolabait esateko tekniko juridiko batzuk emango dira zentzu horretan, eta diktaduran noski ezingo da aldarrikapenik egin, baina frankismoaren amaieran eta batez ere lehen transizioan testuinguru horretan foru berrintegrazioaren eztabaida pizten denean, bai Euskal Autonomi erkidegoa sortzen denean, eta baita Nafarroan ere, berriro ere eztabaida piztuko da, ezta? Nafarroan alderdi guztiek erabateko foru integrazioa proposatuko dute, baina azkenean, praktikan ikusiko da hau edonen aldarrikapena alderdi bakoitzak ikuspegi
batetik edo ikuspegi oso berezi batetik egingo duela, ez dela gauza berbera izango naiz eta izen berbera erabili alderdi batean edo bestean, ez? Era berean, 1978ko Espainiako Konstituzioak, bere bigarren xedapen indargabetzailean esango du. Indarraldi bat izan lezakeen heinean, 1829ko urriaren 25ko legea behin betiko indargabetutzat jotzen dela, ez? Honek zer esan nahi duen? Berrezarkuntza eman zen? Ba ez. Ez, zeta ez ziren hain zuzen ere gure erakunde zaharrak berriro ere eguneratu. Baina, naiz eta estetikoki izan, Nafarroako Foru Eraintza berrezarri eta hobetzeari buruzko lege organikoak, alegia foruaren hobekuntza ezaguna den lege hau, 1982ko foruaren legea, tituluan berrezartzen dela aipatzen du. Baina noski ez da erresuma berrezartzen, ez da erresumaren ogasuna berrezartzen, ez da Nafarroako gudarostea berrezartzen, ez dira gorteak berrezartzen, erresumaren gorteak, eta bar luzea, ez? Orduan, berrezarri daukagu gure estatutuaren izenburuan, baina historikoki 1829ko sistemara ez da deus ere berrezartzen.